Masiatzenen izenien arratsaldeon eta ongi etorri da, noi? Kike da bera, Kike Amonarriz Gorria eta Osarra. Esaera zahar batek esaten du 12 ofizio, 13 miseria. 12 ofizio bai, baina miseriarik bat ere ez diot ezagutzen nik izan honi. Eta esango nuke esaera horiek beti ez dira. Formazioz euskal filologoa, ofizioz soziolinguista, islaria, euskara teknikaria, aurkezlea, umoregilea, idazlea, esan dakoa, 12 ofizio, itxienez. Bueno, bere lan egiteko moduan jartzen duen pasioa eta maitasuna ditu ezaugarri, beti ikuspuntu positibo batetik, gaur batek esan dio, umore pixkaten bila gatoz, seguru gaur ere eukiko dugula umore dosi hori, eta besterik gabe, hemen bildu gehan guztion izenean eta masiatzenen izenean, mila esker gure gonbidapena onartzeagatik eta ongi etorrekin. Bueno, eta mila esker, diozunez, horrelako aurkezpen bat da ere, zuekin partekatu nahi nuen, ez hainbeste euskaraldia zer izango den edo, hori hemengo taldeak eta pixat hori lantzen joango zarete, idea bizpairu idea bai, baino hori baino gehiago, behar bada zergatik gauden euskaraldian, zergatik orain, eta zergatik ari garen egiten, bultzatzen euskalaria, bultzatzen ari garen bezala. Ez zer ari den gertatzen, eta hori bidegurutzearen ideiarekin lotuta, ez? Jostunek esan duen bezala. Badira ja, nik esan nuke, 3 bat urte do, pixka bidegurutzearen, euskara bidegurutze batean dagoen ideia zabaltzen hasi ginela, batzuk, nik askotan aipatu izan dut, eta horretaz jarduko du. Munduan, nolabaiteko errekonozimendu legala daukagun hizkuntza gutxituak. Hiztun kopuru ondoroso xamar bat duguno, bota 1.000 hiztunetik gora, eta aldeko mugimendu sozial indartsuagoak edo apalagoak, baina, atxikemendu sozial itxurazkoak daukagun hizkuntzak, ez? Multzo hortan, dudarik gabe buruan gu gaude. Gutxienez Europan, eta mundu mailan ere ez oso urruti. Momentu honetan, munduko beste hizkuntza gutxitu askorentzako erreferentzia gara. Batez ere, belaunaldi gaztei transmititzea munduan zein den gure kokapena, alegia ez gara hizkuntza erraldoi bat, ez gara hizkuntza haundi bat, baina ez gara hizkuntza txiki bat. Ez gaude osasuntsu baina ez gaude hiltzea, eta gainera gure berreskurapen prozesua eredugarri eta inspirazio iturri da beste hizkuntza komunitate askorentzat. Orduan, horrek, nik kokatzen gaitula beste era batean, eta gainera ematen digula erantzukizun berri bat, eta polit bat, nire ustez. Eta da, euskararen alde egiten ari garen lana, ez garela ari bakarrik guretzat egiten, baizik eta mundu justuago bati begira ere, importantea dela, eta beste hizkuntza komunitateek ere aurrera egin dezaten, guk egindako lana ere eredugarria dela. Horregatik, euskaraldia bera, nik konbentzituta nago, izango dela beste leku eta hizkuntza komunitate askorentzako eredugarri eta jarraituko dutela bideo. Ez baita inun egin. Arrazoi batzuk mundu osoan eragiten nahi diana. Momentu honetan, bentajetako bat, ez garela originalak. Mundu guztiko hiztun guztiak beren hizkuntzez arduratzen nahi dira. Ez gaude egoera berdinetan, baina kezka gero eta zabalduagoa da. Zergatik globalizazio bete-betean gaudelako. Inglesaia mundu guztian dago. Eta hori, horrela da. Zenbait kontzeptuia kadukatuta gelditu zaizkigu. 80ko hamarkadan, batzuk batuko zaten, gure eztabaidak izatezian, elebakartasuna, elebitasuna. Baina gaur egun, 16 urteko gazte elebakarrik ez dago, baina elebidunik ere ez neurri batean. Gutxi edo gehiago, aldatzen dira. Baina euskara bai, erdera bai, eta ingles pixkat ere bai. Pixkat edo gehiago. Eta hori gero eta gehiagora joango da. Horrek esan nahi du, gaur egun 16 urteko edozein gaztek
telebista ikusi nahi duenean, esate baterako, edo zerbait ikusi nahi duenean, aukeratu dezakeela, edo euskeraz ikusi, edo erderaz ikusi, edo inglesez ikusi. Edo agian beste hizkuntzaren batean. Zein den bere hizkuntza. Hori bezala, Wikipedia. Egaten ez, gure alaba txikia eta ja badia urte batzuk, behin interneten zebilera eta nola galdetu zean. Eta sartu naiz Disneyren horrian eta ez dago euskeraz. Zatik. Eta galdera oso normala zan, beste web horri batzuk, zeuden euskeraz batzuk bai, besteak ez, horren zatik ez dago, beste batzuk badu. Bueno, Wikipedian sartutakoan, albiste bat ondo landuta bali badu euskeraz, hori erabiliko dute, eta ez badago euskeraz ondo agian behiratuko dute erderaz, edo agian inglesez. Orduan, hor jokatzen ari gara gure etorkizuna ere. Baina ez gu bakarrik, hori mundu guztiak. Horrekin batera etzen genezake, migrazio ez. Hemendik kanpora dihua jendea, kanpotik atorronea, eta gero eta hizkuntza gehiago ditugu. Orain dela 10 urte, Azkoitiko kalean, edo Tolosako kalean, atera, eta normalian entzungo genituen 2 hizkuntza. Gaur, goizeko igande guardi batean, entzungo ditugu 8, 10, 12 hizkuntza. Hori da, beste aberastasun bat, eta horrek ere, gu ere kokatzen gaitu beste leku batuen. Ez da bakarrik beste hiztun horiek nola erakarri euskerara, baizik eta guk ere iriki behar dugula beste hizkuntza eta egora joetara. Gero dago, krisi ekonomikoa. Krisi ekonomikoak ondorio linguistikoak izan ditu. Asko. Zeran, lana kanpora, lana berdezu, ondorioak kulturan, eta horrek ikuspegiak ere aldatu egiten ditu. Bidaia merkeak ditugu, denok gara turista, gustatu ala ez. Gero egia da, turistak etzaizkigula gustatzen, baina hori ja beste gai da. Turistak zeuden, gure turistak, baina etzaizkigu turistak gustatzen. Baina hori ere hizkuntzak dira. Hizkuntzak dira, guk X urte genituenean, estatabatarako semestortzi. Jendeari galdetzen zenean, bueno, eta ikastean noa jungo zea. Eta erantzunatzean, asko jota Madrid. Asko jota. Guen galdetzen zu, bueno, zei ikasten, eta gero noa joango zara. Eta erantzuna izan diteke, Estocolmo, hori hizkuntzak dira. Buenos Aires, hori hizkuntzak dira. Hizkuntzetaz, ari gara. Eta gero daukagoa. Batzuk, hasiko zen, lehen idazten genuen horrela. Gero hasi ginean idazten horrela, ta. Eta gero, jan hasi gara horrela. Lehen horrela idazten zuten, etxekiten. Sinatu ez dakit, bingo, ta. Guen ja, egiten dugu horrela. Baina horrek aldatu du gure komunikatzeko modu guztia. Aldatu du baita hizkuntzak erabiltzeko modua. Leheno informala bakarrik hauz erabiltzen genuen eta gaur informala ere erabiltzen dugu idatziz. Horrik guztiak aldatzen ditu hizkuntzekiko ikuspegiak. Beraz, hori ere oso aintzat hartu behar dugu. Ze gure belaunaldiak 18 urte zituenean hizkuntzekiko zeukan mentalidadea eta ikuspegia eta gaur 18 urte dituzten gaztek daukaten ikuspegia oso diferentea da. Eta horretara ere egokitu behar gara. Besteak beste, Euskaraldiaren aurkezpen argazkia, gogoan beli maukazue, iaz egintzena, eta geroztik etorri dira beste argazki batzuk, nire ustez, gure historian lehenengo aldiz gertatu dira, argazki dira. Eta zer daukaten berezi? Batetik, Euskal Herriko 3 administrazioetako ordezkariak daude argazki horietan. Dauzko, iparraldeko ordezkariak, Nafarroko ordezkariak eta Elkarte Autonomoko ordezkariak. Euskalgintza osoko ordezkariekin batera argazki benean, elkarlanean euskararen aldeko egitasmo praktikoak burutzeko. Hori, nik daki dela lehenengo aldiz gertatzen da gure historian modu horretan. Komunidade autonomoan, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, 16-24 urte bitarteko gazteen artean euskaldunak 4 ziren. 4 Laurogeita Gaur egun, 4 Hor da bat da. 91 zu joan zintzezken
Euskal Herriko hainbat lekutara, 22 urteko gazte batik galdetu zeozer euskeraz, eta esan zezaken, no te entiendo. Gaur egun, 16 urteko gazte batik, Azkoitin, Barakaldon, edo Gasteizen galdetu ezko, haizu barkatu, nun dago udaletxea? Eta erantzuten badizu, no te entiendo, edo kanpokoa da, edo oso etorri berria, edo oso despistatuta da bilbokoa. Eta hor, espadago margen handirik hobetzeko nun dago hobekuntza, posible bakarra. Hori da erabilera. Eta horiek hobetuko dira erabilera hobetzen bada. Horregatik esan izan dugu, bide gurutze batera iristen ari garela. Zen, egin kontu, lortzen balin badegu, zonalde guzti horietan, ezagutzaren universalizaziora iristen ari diren belaunaldi horiek urrengo 10-20 urtetan erabileraren aldeko jauzi nabarmenak ematea, euskara jarriko dugu normalizatuta dauden hizkuntzen norabidean. Baina, urrengo ezagutzaren universalizaziora iritsi den belaunaldi horiek ez balima dute nabarmen euskararen erabileraren aldeko urrats sendorik ematen, gertatuko dana da. Horien seme-alabek ikusiko dutela, beren gurasoek badakitela, baina ez dutela egiten. Eta galdera oso simple bat egingo dute. ¿A qué estamos aprendiendo si vosotros sabéis y no habláis? Hori izango da galdera. Dala, Irlandako posizioa. Orduan, hori ez da 6 hilabete, ez dia 2 urte, fase luzeagoak dira, baina hor gaude. Zeia, iristen garen neurrian ezagutzaren universalizaziora klabea erabilera da. Horregatik dator, bizkan dikuzet, euskaraldiaren filosofiaren. Gakoa ez dago ezagutzen badago, neurri batean, baina gakoa erabilera da. Bazkenean, Azkoitin, 10-tik 8 euskaraz hitz egiteko gai, 10-tik 1 ulertzeko gai, 10-tik 1 ez dakik. Gutxo da. Kopuru borobilak botota. Hori Euskal Herrian oso leku gutxita gertatzen. Hemen lortzen espada non Kristo lortuko da. Hori bezain simplea. Hemen lortzen espada lan mundu euskalduntzea nun Kristo lortuko da. Hemen lortzen espada gazteen arteko izkera mantendu eta indartzea nun Kristo lortuko da. Hori bezain simplea. Eta galdera hori dagokigu batez ere, Leazpi bai, Tolosaldea eta Urola Kosta. Azteko, kopuruei dagokionez. Hori bada erantzukizu bat, hori dagokionez. Aurrek eta gazteak egokitzen dira alon sozialetara. Hala ere, gehiago egiten dute helduek baina. Beraz, euskaraldiarekin lortu nahi duguna da, helduen arteko erabilera hori ere handitzea eta aurrek zuzendutako ejemplu hori ere hobetzea. Besteak, beste. Hau da ikusita, zaten dut. Kontuz, irabazitako guztia ez daukagu segurtatuta. Hemen, ezin dugu gelditu. Eta guentxe daukagu, buelta bat emateko aukera eta beharra. Ze labur bilduz esango eruke. Momentu hontan, adin batzuetatik bera, eta Euskal Herriko eremu zabal eta handietan, iritsisten ari gara adin batetik berakoen ezagutzaren universalizaziora ila. Daukagu, inoiz, eukiditugun baldintzarik soziopolitikorik onena horrelako ekinbide batzuei heltzeko. Eta ez dakigu noiz arte izango ditugu. Gizartearen gehiengoa alde daukagu. Baina erabileran somatzen ditugu arrisku batzu. Guentxe daukagu aukera, benetan neurri berri batzuk hartzeko, dinamika berri batzuei ekiteko, eta bide gurutze honetatik ateratzeko onik. Ze, periodikoak ere denok lehitza ditugu, eta telebista ikusten dugu, eta hegoaldetik zen nolako aizeak datozen ere aigea somatzen. Eta diskurso batzu noa idian berrindartzen, eta aste honetan bertan izan dara, hezkuntzan ere
bueno, bestelako hizkuntza sartzeko tribuna konstituzionalak, katalanaren eta euskaren eskaera administrazioan, hori dana hortxeira. Eta ez doka oso itxura onik. Besteleko hietatik zer etor daiteke, oso itxura onik ez dauka. Beraz, gutxienez, etxe barruko lanak eginda, euki beharko genituzke. Eta horretarako aukera eta baldintzak baditugu. Asunta da, horiek aktibatzen ditu. Hizkuntza gutxitu guztiok izango dugu erronka hori. Eta hemendik aurrera, belaunaldi bakoitzak erabakiko du hizkuntza transmititzen duen ala ez, edo zer nolako garrantzia emango dio. Zelen esan bezala, belaunaldi eleaniztunak izango ditugu, eta biziko dituzten baldintza sozial, politiko, ekonomiko, ideologikoen arabera, erabakiko dute, edo dauzkaten aukeren arabera, erabakiko dute hizkuntza bat, ala beste erabaki. Eta horrek ere zer ikusia du, ea zer aurkitu dezaketen hizkuntza horietan, eskuragarritasunarekin, zer daukagu? Zenbat serie ditugu, ez pali daukagu euskarazko serierik, eta seria gustatzen bali ez dizu? Zenbat pelikula ikusi lehitzezka Netflixen momentuetan euskaraz? Momentuetan 3. Literatura nola gabiltza, musika nola gabiltza, zerbitzu sozialetan nola gabiltza, aizialdian nola gabiltza. Horren arabera, erabakiko da, neurri hori da, eta hori, neurri handi batean dago agintarien esku eta gizartearen esku. Ze gizarte aktibazio maila dauen, gizarte sorkuntza eta horretan. Horretik, dia importanteak, askotio bezalako lekuak, aktibai lehen osan duan, zona euskalduna eta kasu honetan Gipuzkoa osoa esango nuke, Gipuzkoa nahi bezen Bizkaiko zonalde batekin eta bat, baina sorkuntza aldetik, iniziatiba sozialaren aldetik, dinamika sozialaren aldetik, erantzukizuna hemen dago. Horregatik, zatean hon, inertziak astintzeko garaia dela. Inertziak ikastetxetan, inertziak udaletxetan, inertziak erakundeetan, inertziak gizartean. Eta Euskaraldia badator neurri batean inertziak astintzea. Aurten, norbanakoen mailan, baina aurrera begira ere beste aspektu batzuetan da. Nik uste, badikoa da. Hau kostaiko da, Hau luzea da, baina nik uste, mentalidade hau ere zabaltzen ari dela, besteak beste, gazteak ezin ditugu engainatu. Gu gazte ginean, engainatzea arrexagoa zan, gentozen lekutik. Eta hori nahikoa zan batek esate euskaren alde zehola, joder, baina gaur horre bakarrik ez du balio. Ikastetxe batean ez du balio esatea euskaraz egin, ez du balio. Askoz gehiago behar da. Zergatik emigratu behar du euskaldun ez den bat euskal komunitatera. Barrazoi asko daude, baina lortu behar du. Batzuk dira sentimentala, beste dira maitasuna, beste batzuk dira dirua, beste batzuk dira ongizatea, beste batzuk dira seguramente danak batera indartsuagoak izango dira. Baina hori lortu behar dugu. Euskaraldiak ere hori lortu nahi dut. Nik uste Euskaraldia baduela indar hori, baina gaina ondo transmititu behar dugula zer lortu nahi dugun Euskaraldiarekin. Hori ere ondo zabaldu. Bide burutzetik ateatzeko nik uste, eta Euskaraldiak dakartzen palankatako batzuk, badirela hauek, bata da zoru komuna. Eta da, oinarrizko adostasun bat garatzea, eta Euskararen alde egiteko prest dauden indarrak ahalik eta gehien metatzea. Elkarlana aipatzen dugu horregatik, eta elkarlanean oinarritzen da Euskaraldia. Zeharkakotasuna, hizkuntza leku guztietan dago, leku guztietan eritxu dago. Lehentasuna, alden, kasu guztietan lehentasuna ematea. Agendaren erdigunera, agenda politiko, agenda sozial, enpresak, ikastetxetan, hor egotea. Zelde ereduko ikastetxe askotan, euskara ez dago erdigunean, hori ere esan daiteke. Euskaraz ematen dira klasean, baina gero, ikasleak euskaraz egiten duten edo ez, bizpailu irakasleen kezka izan daiteke, abenduaren 3 iristen danean lip-tap bat egin eta danak kontentu. Baina, diskurso bateratzaileak, hori ere importantea, diskurso 80eruaren handitu behar dugu. Baditu bere alde honen, baina sektore berrietara zabaltzeko hori ere barritu behar dugu. Beste batzuk ere barritu beharko lukete, baina, zute ingo. Eta gero praktika koherentea.
ez du balio, ja esate euskaren alde nago, barkatu. Ta. Orduan, ez potoietako batean, nahi gertatutako, hauen ematen nahi ala tabernako eta benetan nola gertatu, esan da taberna batean sartu, eta zer guztu, hemen ez du jaingo, eta beina, bueno. Egunon, kafe sonan bezez, ez, egunon, deskafinatu bezez, deskafinau quieres, ¿verdad? Bai. De máquina o de sobre, te jarri desu makinakoa. ¿Qué es? ¿Taza grande o pequeña? A un día jarri desu, bueno, ez da idez, ba. Barkatu, zenba da eta torre etxen, zenba da? Bat, hogeita, bost, ¿te he dicho bien? Joder, es que me... Joder, yo empecé en euskal, te he dicho un contenido, prensa kabali mazera, eta eski, bueno. Jende asko dago, maria hortan. Eta jende horrek eskimatu egiten du. Badia beste batzu, egingo dutenak, eta listo. Eta ero, badia despistatu batzu, kafesna atezketu, eta tonik erdi bat atean zertunen, eta diskutitzen esazetik, tonik erdi. Hoiek ere, gertatuko dira euskaraldian, batez ere azpekitik kanpo. Baina, bueno, pues gauza politia dira. Bien. Inertzia puskatzea. Eta ariketa sozial bada. Eta ez dakigu zer gertatu ban, hori da polita. Baki izkigu, bueno, lasarten bestia, baina Euskal Herri osoari behira, bueno, hori, muituko du. Gero beste gauza importantea. Euskaraldia da, hau. Da, ohitura, norberaren ohitura linguistikoak aldatzea. Hori, asko da, baina hori bakarrik. Zer lengua batek esatea. Eta hizkuntza kalitatea, a ber, ez da hori da beste lehiatzina bada. Edo, bueno, gero etorriko dira. Erakundeetan nola jorratu daiteken hau, hori ere etorriko da, baina hori demora dut gartu. Eta gero da, oraindik ez dugu egin dezagun, eta ikus dezagun ze gertatzen den, ze maitza dituen, gero da, norberaren ohiturak aldatzea egunerokoan. Hau ere berria. Zegoen alde zan, bueno, euskaren alde matrikulatu zaitez, egin, baina hau da, baina komplikatu hau da. Eta hau komplikatu da, eta hau, bizet dut, bankit komplikatu hau da, zer ni, eta hau askotan esan dut, baina berri esan guen, ni, 14 urte dituenean, etxeon Tolosan kuadrilla bakar bat ere euskaraz egiten zunan. 14 urtekoena, herri txikitako batzuk bai, gazteagoren batzuk bai, baina 14 urte dituenean, denekin, dena erderaz egiten non kalean. Eta nik unaiz deskubritzen, zer jende zekien, zer jende hundarik, eta ohitura aldaketan batzuk, asko kostatu zaizki. Batzuko sorrez, eta beste batzuk asko, segun, zeitzan, bueno, bakio, sartzen Tolosa. Epe luzeko lan progresiboa da ere. Haute nazi ingo gara, lasai. Gehiago ere torriko dira. Urte batean ez da dena soluzionatuko ez da gutxiagorik ere. Eta gero, hemen da hona da hori, bizet erantzukitzun partekatua bilatzen joango garela hemendik aurrera, eta hau ez da herritarren kontua bakarrik. Gero da, erakundeek, elkarteek, eraguzietako entidadek, enpresek nola gestionatuko dute. Hau nola joango gara gestionatzen, hau nola txertatzen da, zemen dago beste historio bat, eta hori administrazioan oso nabarmena da, tokatu zailako, hainbat eta da, ardura postuetan gauden belaunaldiak gara, euskara gutxien dakigunak, belaunaldi bezala. Eta sartzen ari den gazteri guztia da, ardura gutxien duena, baina euskara onduen menderatzen duena. Baina nun sartzen da? Sartzen da, normalian, erderazko inertzia batian. Eta hor sartzen da, ja gure belaunaldiaren ardura eta da. Nola lortu, gauden egituretan, sartzen ari den, eta euskara aldetik askoz ere prestatuagoa dago belaunaldi horrek aukerak izan ditzan, lan euskaraz egiteko, euskaraz funtzionatzeko, eta horreta. Planteatzen dira, bi jokan molde. Hortaz, ja, jakituen izango zarete, baina hau biziak, ez hau beruak. Batzu ez dut, hau benia, hau berua izango ez, ez lantik ere bazilean, baina hau bestuko. Hortanto, zorreke. Hau biziena zer dago, biziarena oso gauza simplea da.
eta da azkenia, euskaraz dakitenekin euskaraz egitea, euskaraz ulertzen dutenekin euskaraz egitea ahalik eta gehien, aguantau, eta ez ezagunei lehenengo itza euskaraz egitea, 3 ardatzoiak. 3 ardatzoiak egin ditzake edo zeinek. Euskaraz dakiena, animatu liteke euskaraz ikasten nahi dan bat, eta ja goi mailako horretzetan da hona, nik 11 honoitan probatu inguen. Izan diteke euskaldun berria, izan diteke alfabetatu gabe. Hau egiteko jarrera kontu gara. Eta gero do, belarri presta. Eta belarri presta izan diteke persona bat esatu hona, nire euskara mailaren gatik, edo ni agian urrengo amai, baina ni gazine mantxo, eta ni horretara ez naiz ausartzen, baina bueno, ni prest nago, nirekin animatzen diren guztiekin euskaraz egiteko, edo gutxienez, aldudan neurrian euskaraz jarraitzeko. Edo, beste egiten bali maut, eta nik ulertzen bali maut, naiz eta nik erderaz egin, beste jarraitu ez datera. Honek, ate asko zabaldu diezazki guke. Eta egia da, herrietan problema gehiago daola. Belarri prestak aurkitzeko, hobiziak baino. Eta hori nik uste, besteak beste, figura berria delako Euskal Herrian, eta da, elkarrizketa elebidunetara eraman gaitzakeen tipologia bat. Eta hori da, Lorea Agirre kutsi digun esaldi polita, ez? Hauzia ez da izan alezitzak, egitea da kontua, egiten duguna gara, eta egitea izatea da ez. Izatetik egitera. Pasatzeko momentu historiko heldu zaigu, eta hau, hasiera besterik ez da. Casablancan esango luketen bezala, hau, adizkide eta luze baten hasiera besterik ez da.